Maitasun kapitala. Karmele Jaioren azken novela, azken liburua, izugarrizko arrakasta izan duena, asko hitz egin da horretaz. Maitasuna. Emakumeen begiradatik, ezta? Emakume bat... Olga. Bai, bere maitasunaren aurrean izango. Maitasuna zergatik aukeratu duzu liburu honetako gai bezala, zergatik? Bueno, batetik nik uste dut, gero eta zailago edo gero eta lanbrotzuago ikusi nik gai bat, nire buruari azaltzeko ere, gero eta egokiago iruditzen zait idazteko. Eta gero maitasuna nik uste dut asko hitz egiten dugula maitasunari buruz, maitasuna agertzen da perfume iragarkietan, agertzen da inkluso diskurso politikoetan, agertzen da leku guztietan, eta baldakigu zer den, ez? Eta zeri deitzen diogu maitasuna, gauza askori deitzen diogu maitasuna, ez? Deitzen diogu, batzutan nik uste dut, harreman bat izan daiteke edo desioari deitzen diogu maitasuna, bakardadeari diogun beldurrari askotan ere deitzen diogu maitasuna, geure autoestimurako behar dugun vitamina horri maitasunak ematen diguna edo harreman batek ematen diguna deitzen diogu maitasuna. Orduan, zer da? Lehenik eta behin galdera hori neukan, zer da, ez? Maitasuna, ez? Eta gero, beste arrazoi bat, zan azalaratzea nola ikasi dugun hain diferente, hain ezberdin, emakume eta gizonek maitatzen, nola erakutsi diguten oso ezberdin, eta ikusten nuen hainbat emakumein nola erakutsi zaigun bereziki, eta horrek zelako mina ekarri duen. Gauza bat gertatu zait liburu honekin, beste liburuekin gertatu ez zaidana. Nik hasiera batean ideia hori banuen buruan, zelako mina eragin duen maitatzeko modu horrek. Gerora, liburua atera denean, eta izan dituan erantzunekin, irakurle erantzunekin, konturatu naiz, nik uste baino latzagoa dela. Larriagoa? Ez dakizu zelako mezuak jaso ditudan. Zelakoak? Zelakoak. Ez dira izan, kaixo Karmele gustatu zait liburua, ez. Denak izan dira, denak edo asko, oso bakoitza bere barnetik, bere esperientziatik, eta denak gehienak izan dira esperientzia maitasunean, esan dudan bezala, erakutsi diguten modu horrengatik, jasan behar izan dituzten, tratu txarrak edo jasan behar izan dituzten, min asko, ez? Eta horrek erakutsi dit nolabait, gaia, liburuak ikutu duela errealitatearen errealitate bat. Eta nahiko eskutuan egoten den errealitate bat. Asmatu duzu beraz, horretan? Pintzatoria azalarazteko? Bai, bueno... Orain arte ez baitzen horrela azaldu, Bagian identifikazioa asko egon da, horregatik? Identifikazioa asko egon da, eta jende askok esan dit bere historia aurkitu duela, edo bere historiaren zati bat, edo bere sentimenduen zati bat, eta gehienak izan dira eskutuan gorde dituztenak. Horregatik? Azalera ateratzen direla? Horri esker ere, badakizue, maitasun kapitala, izenburuak ere badauka zer ikusia edo hor, Karmelek askotan, edo behin entzun dion ere, hitzek ere euren itzala daukatela. Bai. Eta oso irakurri, eta jakingo duzu itzala zer den, segurazki.